Bueno, aztertuko dugu pizkat funtzio honen itxura. Ikusten duzu erroketa baten barruan gordeta dagola dana. Beraz, funtzio hori idaz dezakegu berreketa moduan. Hau da, idatziko dugu era honetan. Zatidura hori barruan agertzen dana berretuta bat erdirekin. Eta orain deribatuko dugu lege hau erabiliz, berreketa funtzioaren deribatua eginez. Bueno, f'(x) orduan izango da legeak esaten duen moduan berretzailea berretura idazten dugu orain berretzaileari bat kenduta, bat erdiri bat kenduta minus bat erdi geratzen da, eta gero deribatu beharko dugu oinarrian dagoen funtzioa. Eta oinarrian dagoen funtzioa zatidura hau da. Orduan, agertzen zaiguna da. Bat erdi, lehenengo biderkagaia, orain bigarren biderkagaiak, berretura honek berretzaile negatibo eta zatikiarra du. Bueno, lehenengo berretzaile hori positibo bihurtuko dugu, zatiduraren alderantzizkoa ipiniz, eta berretzailea positibo bihurtuz. Eta orain daukaguna da zatiduraren deribatua. Zatiduraren deribatua, badakizu, legeak esaten duena, hemen ipiniko dugu, funtzio bat, bi funtzioen arteko zatidura danean, bere deribatua da. Izendatzailea deribatu gabe, bider zenbakitzailea deribatuta, gero alderantziz, eta zatitzailean ipintzen dugu izendatzailearen karratua. Orduan, zatidura hau deribatzen dugu, lege horrek esaten duenaren arabera, hemen zatitzailean ipintzen dugu, zatidura horrek izan duen izendatzailearen karratua. Eta hemen, izendatzailea deribatu gabe, bider zenbakitzailea deribatuta, x berriruren deribatua, zuzenian ipiniko dugu 3x karratu dela. Ken eta alderantziz. Orain izendatzailea deribatu behar dugu, hau da x karratu ken lau deribatzen dugu, 2x ematen du, eta zenbakitzailea da deribatu barik ipini behar duguna. Segitzen dugu, ia zer aurkitzen dugun. Hemen ikusten dugu nola geratzen den berretzailean zatiki bat. Horrek esan nahi du hori erroketa moduan adierazi behar dugula. Amaieran ez duzu utzi behar berretzailetan zatikirik ez da zenbaki negatiborik. Eta orain hemen geratzen dira eragiketak. Eragiketak hasiko gara egiten, parentesien arteko eragiketak egiten, 3x berlau, ken 12x karratu, ken 2x berlau. Eta zatitzailean x karratu ken lau berbi. Beraz, bat erdi, erro, x karratu ken lau, zati x berriru, bider, x berlau, ken 12x karratu. Zati x karratu ken lau berbi. Hemen zerbait oraindik simplifika daiteke. Ikusten dozu, erroketa honen barruan, hemen x karratu ken lau agertzen dela, eta hemen x karratu ken lau ere berbi eginda. Bueno, hori dana simplifikatuko dugu. Kontuan izan, hemen x karratu ken lau berbat erdi eginda dagoela, hemen utziko dugu erroke moduan, hori ezin dalako simplifikatu, eta hemen zatitzailean berbi eginda dagoela x karratu ken lau. Bueno, hau eta honen arteko simplifikazioa eginez, ikusten dugu, egiten badugu berretzaileen arteko kenketa, bat erdi ken bi egiten badugu,
-3 erdi geratzen dala. Hau da, zatitzailean geratuko da x karratuken lau, era honetan. Bat, erdi, hemen geratuko da x ber lau ken 12 x karratu, eta hemen geratuko da erro x ber hiru, eta erro x ber lau ken lau ber hiru. Bueno, hemen ikusten duzu funtzio biren arteko biderkadura agertzen dala deribatzeko. Hemen ikusten duzu x erdi ber hiru, eta gero e ber minus bat x funtzio esponentzial bat. Beraz, hasiko gara lege honekin. Biderkadura bat deribatzeko zera egin behar dugu. Funtzioaren deribatua izango da. Lehengo biderkagaia deribatzen dugu, hau da, deribatu behar dugu x erdi ber hiru, eta bigarren biderkagaia ez dugu deribatuko. Gehi, eta orain alderantziz. Lehen deribatu duguna, berreketa, orain ez dugu deribatzen, baina orain deribatu behar dugu bigarren biderkagaia, hau da, esponentziala. Bueno, deribatu behar dugu, orduan, berreketa hau. X erdi ber hiru. Hori, berreketaren deribazioarekin egingo dugu lege honek esaten duenaren arabera. Zerekiko dugu orduan? Hiru, berretzailea, eta orain berretura bera idatzita, baina berretzaileari bat kenduta. Hiru barik, orain bi. Eta gero, bukatzen dugu, legeak esaten duen moduan, oinarrian dagoen funtzioaren deribatua ipinez. Hau da, x erdi deribatuta. Bider, e ber bat, ken x. Gehi, eta orain, x erdi ber hiru ez dugu deribatu behar, baina deribatu behar duguna da funtzio esponentzial hau. Hori, lege honek esaten duenaren arabera, zer egin behar dugu? Deribatu behar dugu berretzailean dagoen funtzioa, esponentziala bera berriro idatzi, eta bukatu ipintzen nepertarra oinarrian dagoen zenbakiarena. Kasu honetan, nepertarra e. Eta hori bat izango da. Bueno, segitzen dugu hemen, ia zer aurkitzen dugun, hiru goikoari jarraituta, x ber bi, zati lau. Orain, deribatu behar dugu, x erdi. Kontuz, x erdi ez deribatu zatiketa moduan. Konturatu beharko zara arinago, x erdi dala konstante bat erdi, bider x. Beraz, bere deribatua, bat erdi konstantea izango da. Bost xen deribatua nola esaten dozu bost dala, kasu honetan, bat erdi izango dozu. Bai? Hori da, pixkat, denbora irabazteko eta gauzak zuzenago egiteko. Bueno, esan dugu, bere deribatua bat erdi dala. Gero, e ber bat ken x. Gehi, eta hemen daukagu. X erdi ber hiru, goikuari jarraituta, hemen aurkitzen dugu, bat ken xen deribatua. Baten deribatua 0, ken, xen deribatua bat, beraz, bider minus bat. E ber bat ken x, eta gero dator nepertarra e. Hau da, nepertarra e, dakizunez, bat da. Orduan, zer aurkitzen dugu lehengo biderkagai honetan? Aurkitzen dugu zenbakitzailean, hiru, eta x karratu, eta e ber bat ken x. Eta izendatzailean, lau bider bi, 8. Orain, gehi dator, baina konturatzen bazara, biderkagai bat negatiboa denez, gehi ipini beharrian, ken ipiniko dugu. Eta, daukagu, zatidura bat, zenbakitzailean, x ber hiru, eta e ber bat ken x. Eta,
izendatzailean daukagu 2 berriru, beraz 8. Bueno, orain ipiniko duguna da zatitzaile amankomunean ipinita 8, geratzen da goian bidarkagai komun moduan atera dezakeguna x ber bi eta e ber bat kenekiz, parentesi barruan geratuko litzateke 3 kenekiz. Esaten dugu beti, ordena pixkat txukunago guzteko, monomioak biderkaduretan ipintzen dira lehen, gero binomioak eta ondoren trinomioak eta horrela, eta bukatzeko funtzio esponentzialak, logaritmikoak eta trigonometrikoak. Honela bukatzen da.